Varsovian lan egiten dut, Varsoviako unibertsitatean. Han unibertsitate barruan iberistika ikasketen departamentuaren barruan. Berazan, bueno, gaztelaniera, portugesa, katalaniera, galizera, eta bueno, ta euskera emoten dira, ezta? Tan egiten dut, han egiten dut lan. Ta nirena zer da? Ba klaseak emotea, bai? Euskera bat, euskera bi, eta euskal kultura emoten dodaz. Atzerrira jutea, eta tan bertan, ba pizka bat aktivismoagatik, bai, aktivismo kulturalagatik, ba gure herriaren hizkuntza eta kultura nortasuna eta zabaltzea. Batzuk etortzen ziren bai musika ezagutzen zutelako, batez ere Fermin Muguruza eta Kurtaturi sor dizkiogu ikasle pilo bat. Bai? Baina bueno, denbora joan ala profil hori aldatu egin da. Gaur egun ere bai gure asignaturak direz unibertsitatetzorako, ez dira bakarrik iberistikako ikasleentzako, beraz danetarik dekoguz. Eta azken aldian asko etortzen diren lagunak dituztelako, euskal lagunak dituztelako, eta hori niretzako oso berria da. Polonia lehen itxita zegoen, ez egun Europar Batasunean, baina Schengen hori da. Arlo hori zapaldu egin zenean, poloniarra hasi ziren bidaiatzen, ez da, asko gustatzen zaio bidaiatzea. Eta asko uda pasatzen dituzte hemendik, eta jendea ezagutzen dute, edo Erasmusen euskaldunen bat ezagutzen dute, eta berari ba, impresionatzeko ba, euskarako klasetan sartzen dira. Gure klasetako dinamika batez ere komunikatiboak dira. Vale, euskal hizkuntzari dagokionez. Poloniako ikaslei interesen zaiena ez da gramatika, ez dakit analizatzea. Ez, beraiek gura da bena da hitz egitea. Alek eta lasterren. Ta gainera oso ondo egiten dute hori. Urte baten borun normal ez, baina baleneo gauzatxuak egiteko euskeraz ba kapaz dire. Bai, bueno, irakurle baten lana ez da bakarrik klaseak emotea. Osea, batzuk uste dute bai, ara zeratzen zarela, klasea emon ta gero arkatzar hortzen zaizu ta etxera soi ez. Ez gauzak ez dira horrela. Ta gure helburua baita ez da bakarrik hizkuntza edo kultura ezagutzea, baizik eta gerorako ikerlariak sortzea, ezta? Euskal kulturan interes aukiko duten jendea sortzea, ezta? Eta lehenengo astapenak klaseak dira, baina horretaz kanpo ikusi behar dute klasetik kanpo ere bai bizitza dagoela eta proiektuak aurrera eman aldi dira. Prestatzeko. Presta dezala bere burua. Unibertsitate bakoitza mundu bat da, eta euskalduna soilik izateagatik hori, ez dizute hola esaten den, hola egingo, ez da, oina egingo. Ez, zure burua ondo prestatu behar duzu, eta ikasleak ikusi behar dute profesional bat zarela. Thank you.